Gaur egungo LGTB mugimendua, postmokapitalismoaren korporatiboek manipulatutako gutxiengo sexualekin gertatzen den bezala, bi alde ditu. Batetik, gutxiengo sexualen existentzia eta eskubideak ikusarazteko nahia, eta bestetik, korporazioen bidezko manipulazio soziala. Mugimenduaren helburua ez da bakarrik benetako erronka sozialei aurre egitea, baizik eta kontrol sozial eta ingeniaritza korporatiboen tresna bihurtzea, Europan eta mundu osoan. Gutxiengo sexualen aukera pertsonalen eta bizitze intimoaren errespetua zen erronka sozial benetako erronka. Baina LGTB mugimendua oso bestelakoa bihurtu da, korporazio eta hedabideek gidatutako manipulazio masiboan eraldatuta. Horrela, LGTB mugimenduak bihurtu da korporazioen helburuak lortzeko tresna, eta hori ez da harritzekoa. Munduko zenbait herrialdek mugimendu hau korporazioen oligarkiarentzako tresna gisa ikusten dutelako. Gizarte erreakzioa gero eta handiagoa da mendebaldean. Eta hori geopolitika berriaren eta munduaren egungo talka ikuspegiaren islada da LGTB mugimenduaren absurdotasuna eta sozialki suntsitzailea den izaera gero eta gehiago nabaritzen da munduko gainerako herrialdeek eta mugimendu. Populistek LGTB mugimenduaren eragina mugatu nahi dute, eta hori arrakasta handia izan du. LGTB mugimenduaren alderdi zentzugabeak gero eta gehiago erreakzionatzen ari dira. LGTB mugimendua, postmokapitalismoaren egonkortasunari lotuta, desagertuko dela aurreikusten da Ekai Zenterrek egindako kalkuluen arabera. Mugimenduaren amaiera 6 eta 8 urte bitarteko epean gertatuko dela uste da. Eta hori postmofeminismoaren amaierarekin batera egingo dela. Baina hori lortzeko gizartearen erreakzioak abian jarri behar dira. LGTB mugimenduaren manipulazioa eta korporatiboen helburuak gizartearen oinarrizko eskubideen aurka instrumentalizatzea saihestezina izan daiteke. Hala ere, gizarteak LGTB mugimenduaren egituraren inguruko galderak planteatzen ari dira. Azken urteetan, askok mugimendu hori moda gisa ikusi dute, eta pozez hartutako manipulazio korporatiboa argi ikusi dute orain. Gizarteak hala ere, zalantzan jartzen du balio eta kontzeptu horien benetako izaera, eta mendeko balioak izateko itxaropenek desengainu bat utzi dute. Gutxiengoak manipulatzeko korporazioen tentazioa beti egon izan da, medioetako pisua eta sozialki onartuak izateko tentazioa izan daiteke. Baina gizarte erreakzioa sor daiteke. Eta hori arriskutsua izan daiteke. Gizartean erreakzio handia sortzen denean, gehiegizko erreakzioa saihestea ez da beti erraza izango. Gure gizarteak LGTB mugimenduaren eta postmokapitalismoaren inguruko benetako galderak planteatu behar ditu. Eta korporatiboen manipulazioa eta sozialki suntsitzaileak diren helburuak kontuan izan behar ditu. Hori da erronka nagusia, eta hori ez da erraza izango datozen urteetan.